Elkarrekin lehiatzen ikusi nahi gaituzte, baina aurkari izateko ez igintuzten, baina ez ala hobe batzea beti elkarren aurka joatea, baino ez ala hobe batzea beti elkarren aurka joatea, baino objektu desiratu eder esaneko perfektu, baina noiztik ez gara desiradun sujetu. Guk badakigu noren desiraden zentroan ipini nahi duguna, guk badakigu gure desira dela zentroan jarri nahi duguna. Besteen begirada eraiki baldin bagaitu, egin behar duguna da elkarri begiratu. Kolektiboa ez dena aldutzea, ez delako aldutzea. Kolektiboa ez dena aldutzea, ez delako aldutzea. Elkarrenan sinistea izango da mendekua, elkarren lana da elkarri lekua ematea. Elkarrenan sinistea izango da mendekua, eskuz esku ematen da autoritatea. Teoria izaten da hausnarketaren kausa, baina utzi dezagun liburuetan hautsa. Gure hotzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza, gure sorkuntzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza, gure gorputzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza, gure gorputzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza, gure gorputzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza, gure gorputzetatik ez bada